Lastera hasiko gara. Venga. Bai, arratsaldeon, hemen gaituzue aurtengo 35. Kafes Bake txapelketaren edizioa. Bueno, arratsaldeon. Hemen lehenengo partidua, kadete partiduan, bi pelotariak da txapa urdin suertatu da kasu honetan. Ikusiko dugu, sake aprobetsatzen duen, pelotak hautatzen ari da, eta Sánchezek sake ona du. Ikusiko dugu gaurko egun honetan zelango sake mota egiten duen, luzeago, laburrago, baina partidu gogorra ikustea espero dugu. Ez dakizuk oier zer pentsatzen duzun partidu honetaz? Bai, nik semifinaletan gotu aukero izan nauen, eta lehenangotan printzipioz partidu gogorra espero da. Sánchez pelota gogorra da, gero bai Ibarluzea defensa asko eko eta ganera finera pelota mogiten, eta asko gozetan dugu, eta amaituteko bai errestasun dugu. Bai, Ibarluzeak semifinaletan be Adrian Urarte Lesamarra kanporatu zuen, oso pelotari ona, baliteke Bizkaikoa bere mailan hoberena izatea eta nahiko erraz irabazi zuen, orduen asko espero da berataz, eta ikusiko dugu gaurko egun hontan zer ematen duten kantxan. Bueno, momentuz pelote luzea, sakea egin eta gero batak bestea probatzen, eta Sánchez egurrean. Sánchez ondo, frontisean, altuia bilatzen, baina ikusten dugu Ibarluzeak defentsa lanetan ere nahiko polito. Da, azkenean, defentsan ibili, da, berak batean hartu duen lehen pelotan bukatuz. Eskerrarekin zabalera moztu eta lehen aukeran bukatu egin dau tantoa. Bai, ikusten da, bera bakilda Sánchezen golpe egia dekola, eta orduen ikusten dauen aukerea bota egingo daula, Bai, orain arte ikusi dugu, bueno, Sánchez bera be aurretik pelotari nahiko potentea da, ondo altura bilatzen da, frontisean ondo pelota gozatzen dau, eta bueno, ikusi behar, orain Ibarluzeak sakearekin zenbateraino etekin ateratzen dion. Batak zein besteak ikusten dugu sake luzea egiten dutela, da pelota aurrean harrapatzen dutenean, orain ere Ibarluzeak lehen pilotan, biterdi barruan hartu duen lehen pelotan eskerrarekin oso ondo, eskerretik eskerrera, dejada askarra, eta Sánchezek ezin ezer egin. Bueno, 2-0 hasi da partidua, baina bueno, gogoratu hau mano-mano dala, eta mano-manoan edo banakako takadak izaten direla, eta gaur ere horrelako takadak sake luzea egiten dutela. Sánchez, sake bueltan, Ibarluzearen eskuma bila, baina eskumarekin ere Ibarluzea txukun. Bai, postura hona eko eskema zuen bai, Lehme bai lehango sakea eskumana bota hotxe eta sotamano on batekin horrezta dut dago, Ez dakizu zer pentsan dozun oier, baina bueno, ikusten dugu pelota den nahiko ez dira pelota biziegiek. Pelota txukuni dira jolazteko. Bai, da jolazteko eta pelotan egiteko nik uste dut oso pelota ikusteko partidu gogorra ikusteko pelota atzegina direla. Ez dakizu zer pentsan dozun oier, baina bueno, ikusten dugu pelota den nahiko Sánchezeko orain, dejada, eta Ibarluzea naiz eta heldu ezin izan du buelta hau.
suerte pixka batekin, orain Ibarluzeak eskapadaz, txarto jo pelota, da txapa gainean, suerte pixka batekin, tanto. Bueno, gazteak, pelotari gazteak dira hauek, hemen finala da, urduritasunak ere zer esan eukingo dau, da ikusiko dugu nor sartzen den partiduan, hasikerako tantu hauetan, nik uste dut oier, ez dakit, baina... Garrantzan dira eki tanto honek konfiantza hartzeko, eurek pelotari gazteak eta... Frontoira moldatuteko eta neta azkenean. A ber, ikusiko dugu, a ber... Esker paleta bilatzen zakerekin. Ibarluzeak ere esan dugu eskerrarekin ateratzen duela eskertia dela, baina eskuma ere oso bizia du. Da, naiz eta eskumara joen, ondo batzen du pelota hormara. Sánchez alegintzen ari da, tantu luzeak jokatzen, altura, frontisean altura eman da, lehen esan dugun moduan. Ibarluzea atzean okiten. Da, Ibarluzea atzean mantentzen, da, aldiz Ibarluzeak, bere joko aurrean da nahi da, aurrera joan, ikusiko dugu zein gainditzen jan. Batak zein beste pelota berdinarekin jolasten dute. Antza gustora dauz pelota berdinarekin, eta ez dira Sánchezek atera duen pelota berdinarekin jarraitzen dute biak. Oso ondo gozatu frontisean, baina Ibarluzeak eraman eskerrarekin. Eta eraman besterik ez luze hiruan berriro ipintzen du pelota, baina Sánchez aurretik egurrean. Seiterdian bote eta pelota gara bikaina. Bederatzira, oier, hortik gauze egitzi egin daiteke. Ez, bere joku egiten dabil, aurretik egon bakotxan horma topa ia aireak kendu nahi gotxen, eta gero eta atxera begonez, betiko kontu ez, gero eta horrena begon, gero eta gatxau. Bai, ikusten da Sánchez berak ere, aurreko pelotatan ondo gozatzen du, gerria ondo sartzen dau, eskuma ondo sartzen dau, altura bilatzen dau frontisean, da eskerreko horma ikututa gero urrun ipintzen dau pelota. Esan dugu hauek ere, kadete mailan izan arren ikusten da. Pelotari profesionalen moduan aldutenean aurreraka egiten dute, bolea, zein sotamanos, ez dute... Erritmo bizia sartuko. Bai, erritmo sartzen dure, bai. Hordeko Ibarluzeak, eskumarekin, luze, baina Sánchezek ondo. Ondo Sánchez berriro ere defentsa lanetan. Tanto egiten joan da eta urrun egon da ditxako. Bai, bukatzera joan da, ezta? Da, iruterdian sartu da, hormari itxatzita pelota, baina txokoan izten joan da pelota, baina txapapera joan jako. Momentuz 4-3, Oier Ibarluzea horretik, baina partidu txukuna jolasten. Biek ez, partidu polite egiten, oinarte, ikusko gu segurain tantakaren bat, baina tranquilamentean bat ala bestea, buelta monotxi errez. Bai, xakeak hemen garrantzia asko dauko, baina zein batak zein bestean momentu xakeari erantzuten de nahiko ondo. Bai, zein batak zein besteak, ateratzen ondo, da xakea bueltan ere oso ondo, oso txukun. Esan dugun moduan, pelota berdinarekin, gustuko pelota dituzte antzabiek eta pelota berdinarekin jarraitzen dute. Hemen estrategia gitxi behar da, oier. Hemen pelota asko luzatu, ahalik eta gehien, eta hor Daniel Sánchezek sotamano da bosterdian esen erresa, baina alanda guztiz goiko toldora bota dau. Asko gozatu dau, baina larre gitxo agian. Ikusteako, esku gozo ala eta ondo luzuten du eta pelotari bizie ikusteako dela. Bai. Honek ez dau pelota bultzatzen, honek kolpea garbi soltatzen dio pelotari eta arrisko hori dauko. Ematen joan eskero
faiatzeko arriskua. Ondo, oso ondo. Lauterdian, eskerrarekin, Zabalera. Ez dakin nahi bota duen orain Ibarluzeak, baina Zabalera. Sotamanos, Sánchezek, oso ondo biak Sotamanoak. Biek aireko ritmo bizio sartuten, Bai, ez dut uste hau partidu luzea joango danik. Zein batak zein besteak alduten momentuan laster joko dute aurrera tantoa bukatzeko esperantzakin. Ondo Ibarluzea. Oso ondo. Sánchezek ere orain txokora geratu izan nahi dau pelota, baina Ibarluzea ondo heldu eta buruz gain pasatu dio. Daniel Sánchezen botilleroak oraintxe bertan eskatu dau denbora eta ikusiko dugu, ze esaten duen, nik uste dut mutikoa ez dagoela txarto jolasten, partidu gogorra doala, baina bueno, 7-3 Ibarluzea aurretik ipini zaio eta nik uste dut ondo egin dauela partidua geratzen pixka bat, naiz eta bere mutikoa ondo jolasten ari, bueno, pues beste antakada, bati bat beste antakada geratzearren, ez da? Momentu egoki iruditzen nire bai, batez be hori, zuk esan duzun, atakada hori kenduteko edo, eta ointxe ritmo aldaketa bat egon, hasi eta barriro hasi pelotan, eta ez da izango erreza, partidu politea eskolazten diot. Bai, partidu gogorra doa momentuz. Markagailuan 7-3 Ibarluzea aurretik joan arren, momentuz danak tanto egin dute, faio gitxi eta nahiko partidu ikusgarritxue. Pelotari gazteak izan arren oso ohituta dauz puntako partidua jolasten eure mailan eta ondo sartu dire partiduan da aurrerantzean ikusiko dugu, zer gertatzen den. Ibarluzeak sakera orain. Daniel joan da berriro eskerrarekin sake aide eta pizka bat jauzi egin zaio pelota. Bai, badeko 3-4 bat eskuen ezakula sartu eta kasualidad eta txaparen handako zesta. Bai, hasiako, Oierrek berape, Oier Ibarluzea berape velozidadea sartzen da, orduan Danielek ematera joaten dalez, azkenean bat edo beste normala da moduan eskutik salto egiten du. Oso sake ona nahiko indau Danielek, baina berriro ere Oier Ibarluzea egurrean. Da Daniel defentsa lanetan. Oso ondo. Horre eskumaz Ibarluzeak emon, esan dugun, ez da bakarrik ipini eta altura emon. Bai, velozidadea ematen dio pelotari eta horre mano-manorako asko balio dau. Oso ondo Daniel, Sotamanos, saspira pelota. Txartzat eman dutelakoa dekot, txartzat eman dute Daniel aidera joan da, oso ondo joan da, pelotan azpian sartu da, baina epaileak txartzat eman dute. Marratik kanpora eman du pelota horrek. Pena, oso pena handia izan da. Ez tantu polito gara, ondo lan dute eta hori azkenengo faio hori, behintzete tantu ondo lan dute onarren, horre urrungo tanturako konfiantza moko etxo. Alegindu da, ikusten dau, orain oso ondo, egia esan oso ondo Oier Ibarluzea ateratzen, eskerrean ipintzen denbora guztian eskerreko paretean sartzen pelota, bosterdi 6 parean ikusten dau eskerreko pareta eta azkenean Daniel Sánchezentzat ez da lan erreza. Oso ondo defentsa ona aukin arren, goiko postura hori izan arren, Oierrek eskerreko pareta ikusten dau da asko lain zaiak ipintzen dizkio. Eta 10-3 eta oin be, sake hona indau eta bentajatxo hartute da Nik uste dut Daniel Sánchezek lehen bailen egin behar duela atseden bat eta partidua berriro ere geratzea. Berarentzako komeni izango zaien, alan edo lan,
tanturen bat egitea, eta igual baliteke oier, ez dakiz zer uste duzu, baina pelota aldatu ikusteko, beste pelota batekin momentu honetan gorri oso gorri jarri da partidua. Eta bai, ikusiko dugu suertea duen Daniel Sánchezek eta pelota aldatzeko tanturen bat egiten duen. Oso ondo, berriro ere esaki luzea, bosterdian eskerreko horma ikutu, baina Daniel Sánchez berriro ere defentsa lanetan. Ondo Ibarluzea, lautik da ondo lehen izan dugu moduan, altura bilatzen, kanpora. Ontsen ikusteot Daniel Sánchezek, berak nik usteot pelota aldatu beharko zuela. Ez dakit aldatuko duen edo ez, baina antza Danielek berak ere badeko esperantza pelota berdinarekin jarraitzea, ikusiko dugu orain, lehen izan dugu moduan, oier, ezta? Sake aprobetsatzen duen, eta Danielek berak bere beso askarra duen eta aurretik ia aprobetsatzen duen berak sake hori izan da. Marina esango bagendun, ez da? Sake laburra indio, hankatara atera dio, da oier Ibarluzeak ezin. Txapapera. Ez dakinik orain arte 16 tantu jolastuta botez sakerik eraman ote duten, danak aidez edo sotamanos, ez da? Danak uste dut. Bai, hori pintzen dira, hanka bosterdian dituela, orain naita Sánchezek zabalera, baina Ibarluzeak ondo batu eskumarekin. Ikusteako konfiantzako la eskumoa ze bai, Danielek orain jendea txalotzen hasi da, baina ikusi da. Nik uste dut Danieleri txapa gainean ies egindako pelota izan dela. Baina, Nafarrak ere ekarri du, frontoira ere ekarri du bere afizioa, eta Nafarra animatzen ere ari dira, jendea. Zake oso nahi moan, Eraman oso ondo, Daniel. Nahiko indabi Ibarluzeak azkenean pasatutako pelota bederatzitik buruz gain. Zake oso gatza izan eta nahiko indau pelota frontizian ipinteaz, baina Ibarluzeak gero Daniele parkatu, ez du parkatu. Txokoan bertan itxi da bilda, eta oso tanto ona jokatu dau Daniel Sánchezek. Aldetxoa ja murrizten ari da, 11-7. Ez, azkenean mano baten izan dugun lehen. Sake gazminein alda eta norberak sakea ekonean bat takada txuekin aldire. Bai, 9-3 joan dire, eta oin momentu honetan 11-7. Eta, bakoitzak sake hartzen dunean, ikusten da bere aukeratzua baditula, eta jokoa asko aldatzen da. Sakea batak edo besteak izan, ikusten da sakeak duenak min asko egiten duela. Esan Sánchezek final erdietan Izagirre Gipuzkoarra kanporatu zuela, eta lehen esan dugun moduan Ibarluzeak Uriarte kanporatu zuela erdi finaletan, eta meritu guztiz, zein bata, zein bestea, zein Nafarra, zein Gipuzkoakoa, hementxe naiz eta Bizkaiko txapelketa izan, ikusi da, hemen errukirik ez dela, eta honenak heldu direla txapelketa honetan. Pasa. Zaki ona izen da, Pasa. Orain Daniel Sánchez luze ateratzen, da pasa bilatzen. Sake oso ona, eta beste sake aukera bat. Oier, hau ez da profesionaletan moduan, beste aukera, da ikusiko dugu, zelan ateratzen duen kasu honetan Danielak. Zabalera, naita, ondo Ibarluzea eskuma zutamanos. Hau ere, lehen pase izan da, baina luze jolastu dago gauzak ere, bai. Ikustako esake gaz kontentzazko dakoela. Eta hongoan be, esku gozoa dela ikustea, eta errez mugiten du pelota.
Ondo Daniel, egurrean, atzetik aurrera, 3/4 lagoean eskumarekin pelota hartzen duenean oso urrun ipintzen du, eta Ibarluzeak defentsan oso ondo aritu arren, azkenean ezin izan du eskerrarekin txapagainan ipine. Badoa berriro ere, Daniel, sakera, hau pixka bat laburrago, da Ibarluzeak oso ondo frontizian altura bilatuz, da oso ondo jaso dago sake hau. Bueno, oraintxe peloteo luze bat, 6tik 6ra, peloteo klasiko bat, botez, ea zinbet denbora irantzen daurien. Ez dut usta askorik. Bai, alan dabe ez dutxe aukera ikusten bata besteari, Ez, frontizian altura ondo bilatzen dauri eta aurrera joteko ez dutzi aukera larregirik emoten bata besteri ez. Orain Ibarluzeak eskumarekin esker paret ikutu, baina ondo Daniel. Daniel bera ere eskerrarekin eskuma aipatu dugu, baina eskerrarekin ere esker bizia dauko eta defentsa lanetan oso txukun eskerrarekin bebai. Pasatutako pelota hau ere txapagaian ipini, da Ibarluzea derrigortu beste bat ematen. Tanto gorra ingoa, Xaber? Bai, oso tanto gogorra. Oso ondo landua, hor txedeko aukera, Oierrek, baina atzera jarraitzen dago. Da, oso ondo, oso tanto gerra. Oso tanto gerra. Azkeneko goru pelotaka ganea oso gatzak izan dira erateko. Bai. Justo heldu da Ibarluzeak Daniel Sánchezek sartu duen gantxo horretara, txapa gainean ibinini, baina Sánchez zur aurreko kuadretan eta azkenean txokoan utxita bukatu izan du tantoa. Bai, ez da, partidu hor deko ditxe, 11-10, ekarri indau eta kontuz, arrisko dago egin. Bai, 9 eta 3 atzetik ibili arren, lehen esan dugu moduan, Oier, hemen sakea duenak abantaiatxo hori aprobetxatu behar du, eta zein Ibarluzea zein Sánchezek horrela egiten ari dira. Bai, alan dabiz. Egi esan hain gazteak izateko oso partidu gogorra, ikusgarrie, eta finala izateko gehiago ezin eskatu. Markagailuan istutasuna, jokoa edarra, eta gehiago ezin eskatu. Ikustu aquí pelotari diesela, pelotari garen edo esaten dugunean pelotari dala, holango partiduetan ikusten da, ezta? Bai. Pelotariak, zuk esan dako moduen, pelotari da, biek, zein bata zein bestea, ohituta maila honetako partidua jolasten, da ikusten da. Zein batak zein besteak txapela irabazteko lan egin beharko dula. Oso ondo, oso sake ona berriro ere, 6an eskerreko pareta ikutu eta Oier Ibarluzeak oraingoan ezin. Ja, 3. pelota badu, sotamano joaten dela, Oier Ibarluzea, eta salto egiten diola, egia esan, ja eskuak eurek ere pixka bat handituta izango dira, eta arriskoa izaten da, orain hemendik aurrera nekea ere izango da, eta... Nekea, nervioak, atxetik joan da errezago da, ezta? Beti esatu dugune, atxetik joan da remontade dute, gero komoda usaz jolaztu duten, bai aurretik joanari gehiago postutako. Bai. Ikusten da, orain Daniel bera ere jokoan hasi da, eta Ibarluzeak ez da menperatzen peloteoa, eta ez da baten ere, momentu honetan ez dago bat ere gustora. Ondo Daniel berriro ere, aurretik ondo altura bilatu frontizean. Oierrek ezin eran. Buelta mautxo. Ez dakit zuk zelan ikusiko zuen, Oier, baina nik igual fizikoki momentu honetan
Sánchez apurdu gora gutxu, ez da? Bai, Daniel ikusten dut, Oier Ibarluzea baino pixka bat, Oier pixka bat nekatuago ikusten dut. Daniel, ez dakit, bueno, azpitik etorri da, morala ere berak oso goi okingo dau, baina ikusten dut Ibarluzea pixka bat nekatuago. Bai, nibe bai, eta ganea tentsiñoan kontu ega izango dire seguramentan, Bai, orain markagailuan aurretik urdina. Bueno, eskerrak oso ondo sartutako pelota izan da. Baliteke tantu izango zen, hone izango balit, baina kasu honetan lehen Oier Ibarluzeari gertatu jakona Danielek berak egin du. Esker gantxo bila joan, oso ondo sartu da, baina gutxi gaitik kanpora. Da markagailuan berdinketa, 12. Eta atxetik handa gero holango akatsak anesti horrein aldurez. Bai, orain gorriak sakea da, ea gorriak sei etekin ateratzen dion sakeari. Oso ondo, zein sakea zein errestoa. Sake erresto guztietan eskuma biatu egin dutxe, Bai, eskerra sartzen dau, da erdi sotamanoz, erdi bolean, beti Ibarluzearen eskumaren bila joaten da Sánchez. Oso ondo, gantxo ona, batu Ibarluzeak. Tantu gogorra eta gungoa oso ondo, Biek ala biek, bai defensa, bai atakean. Tanto eskarra, orain Ibarluzeak zabalean dejadatxoa bota dau, baina Sánchezen hankak errez heldu eta azkenean berriro ere buruz gain, ez dakinik, Oier lehen esan dugun ez dakinik Ibarluzea Nekearen komediak izango dire. beteta ez ote dagoen eta azkenean dejadatxo hori nekearen kontua izan den oso ondo biak ere, oso tantu luzea. Bai, tantu gogorra izan da ganera, Bai, oso tanto gogorra, oso ondo frontoiko anguloa bilatzen, zein txokoan, zein zabalean, eta berriro ere beste tantu ikusgarri bat ikusteko aukera izan dugu. Zein Oier, zein Daniel, hor ikusi ditugu, euren botilleroekin, botilleroen aholkuak, ez dakinik zer esan aldakien, hain gazte eta hain ondo jolasten ari diren bi pelotari hauei, baina bueno, beti kanpotik hobeto ikusten da eta zeo zer komentatzeko beti zeo zer egoten da, ez da Oier? Bai, beti eta aholkuek entzutea komenigarri da. Sánchezek adi bere botilleroen aholkuak entzun, da hemendik ikusiako zelan esan dion sakea aprobetxatzeko eta tantua luzatzeko. Oso ondo berriro Sánchez ere, berriro zazpia behiatu, Ibarluzeak pas eskatu da, baina nire begientzat behintzat, ez dakizu zer iruditu zaizun Oier, baina niretzako ere barruan izan da. Pelota hori zazpitik aurre bote egin dau, Oierrek pas eskatu dau, baina nire begintzako behintzat ona izan da. Bai, ona izan da. Bai, sake oso nahi dau, atxe gaian barra, ez naure aurre egin, eta golango sakea gatsa dire baitetako. Ondo, oraingoan ere, Sánchezek luze atera, baina Ibarluzeak sotamanoz oso ondo, sake bueltan. Bueno, hasi dira berriro ere, nor baino nor, frontisean altura bilatu, sotamano, bolea, da pelota guztiak edo gehienak behintzet ondo sartzen eskuan. Errez egin atxaberre, bai lehen esan dugune, nik uste ja nekearen komenia gaitik eskuen ez dakoela ondo sartzean. Bai, Danielek oin honetan Ibarluzeak hankak lauen izan arren, dejada zabalean, dejada bototzo, heldu da Ibarluzea, baina batzerik ez da nik uste dut nekeren komediak direla.
nekeren komediak, hau heltzea bakarrik ez da, heldu eta emon ibilberriako pelotari, heltzea bakarrik ez da balio. Eta ritmo handien hobetan da Bai, oso ritmo handien, da Sánchez oso ondo ditu da ritmo honetan, da momentu honetan ikusten da berak daramala partiduaren sama. Oyer Ibarluzeak berriro ere, Daniel Sánchez egurrean hasten danean, 3-4 pelotaka da, eramaten ditu txapagaian ipintzen ditu, baina Oyerrek nik uste dut beste denboratxo bat eskatu beharko zuela. Bai, ez ni botilari egonaz begiri eta eskatuteko zabatxe, bai, Oyerrek ez ez. Ez, gaztea da, bihotza bero dauko, baina buruarekin pentsatu behar da kasu hauetan. Bihotzarekin baino, buruarekin pixka bat partidua etetea komeni izango zitzaion. Nik ez dezake oso bat. Oso ondo egia esan oso ondo Daniel Sánchez ateratzen. Danak 6-6 paren eskerreko pareta bilatzen. Ibarluzea bera ere, sake eramaire oso ona da, baina ja dagoeneko 5 sake badaramatza urdinak. Laburtxoago orain, oso ondo gozatuta. Eman aukerako. Ondo Oyer orain. Aber eskumarekin, hormara biltzen duen, ondo bilduta, Danielek ondo sotamanoz. Danielek berak ere eskerra bilatzen, eta Ibarluzea orain... Lekonean bota egin gabe, nik uste, Bai, nik uste dut ez txakola komeni oso ondo. Eta bertan bukatu dau, Daniel Sánchezek bertan kriston tantoa aire bila joan da. Ez usteko narrapatu txoan, atxokan narrapatu. Bai, oso ondo bukatu dau Daniel Sánchezek partidua. Azken tanto ikusgarria, partidu guztia moduan, Oyer Ibarluzea oso ondo ibiliarren ikusi dugu gaurkoan behintzat, Daniel Sánchez merezitako garaipena lortu duela, eta naiz eta gogoratu, 9-4 partidu zaila eduki da horretik. Daniel Sánchez atzetik joan arren, azkenean partidua buelta hau eta garaipena Nafarroara. Sorionak, ¿sabes euskera? Poco, hablar igual en castellano. Hablar igual en castellano. Partido duro, ¿eh? Sí, bueno, Se te ha puesto complicado con el 9-4, pero ha sabido, eso es, y 12-3 también, sí. Ha sabido darle la vuelta, sufrir. sí. Sorionak Daniel, por el partidazo que acabáis de echar.
Y no sé qué sensaciones has tenido tú desde dentro, pero a pesar de haber tenido un partido muy complicado en el marcador, habéis empezado 12-3, le has podido dar la vuelta e incluso ganar el partido. Sí, bueno, lo primero, muchas gracias. Y sí, la verdad que al principio he empezado, estaba un poco nervioso, no gozaba mucho y he fallado. Y se me ha puesto, como dices, 11-3, pero los mano a mano son así y tienes que tener esperanzas a coger el saque y meter una buena atacada, y es lo que he hecho y me ha salido todo y eso. Hemos podido ver que has sacado muy bien, muy largo, tocando pared izquierda, has aprovechado muchísimo el saque, a pesar de tu rival ser un buen llevador de saques, sabe restar muy bien, le has hecho bastante daño y aparte hemos visto que físicamente también te hemos visto bastante bien. Sí, bueno, lo principal del mano a mano es el saque, al final cruzar e intentar hacer daño, y al final el mano a mano va atacadas y a saber sufrir y eso. Pues felicitarte por todo, sabíamos que eras uno de los favoritos para llevarte el campeonato, pero bueno, una cosa es el favorito, otra cosa es llevarse la chapela. Felicidades y no sé si quieres dedicárselo a alguien la chapela. Bueno, a mi familia que ha venido a verme y eso. Pues muchas gracias y disfruta de la chapela. Gracias. Venga.
Bueno, hemen dugu, ikusiko dugu orain, Oier, bigarren partidu hau, lehen partidu galante ikusiko dugu, aber, zelango partidu irtetzen duen kasu honetan, baina papel gainean behintzet oso partidu nibelauta eta gogorra ikusteko aukeri izango dugula pentsatzen dut, Oier. Bai, ez, bi pilota finalen badauz, merezin dabileko da, eta euren joku eta erakutsi dabileko, ezta? Bai, sakea urdin suertatu da, kasu honetan, Faben Ituarte, esango dugu Faben Ituarte Lape Gipuzkoako pelota eskolan ari dela, bera, atxondoko semea izan arren, bizkaitarra izan arren, Gipuzkoan badara matza urte batzuk Gipuzkoatik jolasten, da Eneko Odriozola bestalde ilunpeko pelota eskola ordezkatzen duela. Bueno, lehen izan dugu moduan, Kafes Bake txapelketa hau 35. edizioa dugu, eta aurton iraiaren 7an hasi izan, da gaur hilabete beranduago finala. Izen handiko txapelketa gainera, Txaber. Izen handiko txapelketa pelotari, punta-puntako pelotari askok irabazi dute profesional mailara igon orduko txapelketa hau. Berasaluze, Bazeta, Eguzkiza, Daniel Elezkano berak ere bai. Bueno, hasi da partido ayer, eta lehenengo sakea, sake laburra, Faben Ituarterena, eta sake tanto. Justo ibiliko zen, lauko marra pasatzeko, baina azkenean... Ondo hormonatuto joan da ganera. Bai, ez dakit nahita, baina oso sake azpiko sake izan da, da eskerra ondo biatu du. Esan beharra dekogu bebai, Faben Ituarte Gipuzkoako txapelduna dela, banakakoan. Así que hau ere, ibilita dago buruz buru jolasten, eta gaur ere hementxe dugu finalean. Oso ondo Faben. Bosterdian eskerrarekin, luze, zabalean moztu, eta ezin batu Eneko Odriozolak pelota. Indarra handiko mitule dela ikusteako Fabeneri, Orkutxe indeko eta potentzieko. Bai, ikusten da oso saildutako mutile dela, eta arlo horretan oso ondo landuta dagoela, oso ondo Eneko Odriozola. Ikusten da, Faben denbora pasa ez dela etorri, eskerrarekin hartzen duen bakoitzean, Zabalea tanto nahi. Goiko postura horrekin, zabaleko marra bilatu eta mine egiten ari da partidu hasiera honetan. Bueno, hasi besterik ez da egin, juvenil mailetako partidu hau, kadete mailan 17 tantora, kasu honetan 22 tantora jolastuko dute, da horrek azkenengo 4 tantutxoak ere, 17 izan edo 22 izan, pisu handia izan aldau partiduan zehar. Faben egurrean, eta Odriozola defentsa lanetan, oso ondo Odriozola. Berriro ere Fabenek eskerrarekin hartu, eskerreko postura, zabaleko postura ipini, eta txapa gainean 4-4 eskerrarekin. Eskerra gazteko bakotxean, dipalde egiten da. Bai, eskerra. Ganera ondo egiten da, bele, motxan hor, ia boterik gabe pelota, eta momentuz, partidu ona Fabenen partez. Eskerrarekin hartzen duenean, oso berea duen esker kortada hori ateratzen du, eta momentuz mina handia egiten esker horrekin. Aiba, Eneko Odriozola kasu honetan erraz eraman beharreko pelota luzea zen, azpitiz etorren, baina pelota hori ezin da galdu. Ondo torreako horreztako ez,
igual lar zuzen edo momotxo eta bera joandako, bai, bueno. Ia urrungo esakerako prestatzen bada eta... Ba, izuk esan dago moduen oso tente, gerria sartu barik pelota joten joan da, tente eta azkenean pelota jauzin gilago. Alan dabe, Faben esaken oso ondo, Bai, azpitik ateratzen, da gero pelota aurrean jauzten jakonean egurra. Ondo orain, berriro eskerrarekin. Ez dakit nipa, eskerra... Geldi eskatu da. Bai, Eneko Odriozolak orain, behar zuen. Bai, ez harin joatako zeitanture Faben. Bai, lar sakatu barik 6-0 ipini da markagailuan eta nik uste dut Eneko korregaitik denbora eskatuko zula. Takadatxoa geratzeko, batik bat, eta momentu honean eskatuta. Partidu hasiera honetan ez dut Eneko Odriozola gustora ikusten, ez da pelota asko gozatzen ari, da... Eta domineta hau... Bai, kasu honetan Fabenek sakea du, baina gero aukera doainean Odriozolak ez dau behar, ez dau sartu eskuan ondo pelota eta ez dau bere aukera txoa aprobetsatu. Pasa, izan da, naiz eta epaiak eskurik altzau ez, pasa izan da. Eta bueno, gogoratu, Odriozolak final aurrekoetan Peñalver kanporatu zuela, Peñalver Nafarra kanporatu zuela, eta bestalde Ituartek Apezetxea favorituetako bat ere kanporatu zuela. Partidu gogor baten ostean, apatakoa gaindutu zen. Izen handiko semifinalako txaber. Bai. Mai handikoa eta final polite. Bai, Euskal Herri mailan, euren mailan punta-puntako pelotari guztiak pasatu dire txapelketa honetatik. Da bueno, ontsi ikusi dugu hier pixka bat Odriozola eskumarekin, pixka bat pelota lusatzen da frontizian altura bilatzen. Bai, nik uste dut hori zen gara bere joku, Atxean horma bilatu, eta gero aurrean dekonean amaitu. Hauek ere lehen partidu bezala pelota berdinarekin, lehen partidu osoa kadete mailan partidu berdinarekin, da orain ere momentuz pelota berdinarekin jarraitzen dute. Zak errestatia dominetan Faben. Bizi urtetako eskuti Fabeneri. Bai, ikusten da, naiz eta hanka geldian pelota jo, bizi irteten jako, eta pelota kada gutxirekin tantoa dominatzen pasatzen da. Da, nik uste dut, Odriozola bat ere gustora ez dagoela. Faben laster pasatzen da tantoa dominatzen, da, momentuz, Faben nagusi. Ondo Faben berriro ere sakean, da Odriozola justo txapa gainera. Okertu inagoa Faben. Bai, tantoa errez ikusi dau, zabalean tantoa errez ikusi dau, baina azkenean tanto luzea orain. Zein bat zein besteari, hiru lau dejada jarraian bate besteari bota eta gero azkenean berriro ere Fabenek bere esker bikain hori atera du, da zabalean berriro pelota moztu. Bai, guztiako konfiantzaskoak bere esker gazta jokaldi horretan. Erreza euki dau Eneko Odriozola lurrean egon da atxera botatzea, bai ala ere, korta zabalera eta tanto. Bai, ikusten da
oso ondo menperatzen duela jokaldi hori, baina Odriozolak berak ere momentu arte aukera larregitxo gutxi gozatu pelota, eta ez du aukerarik. Fabenek pelotakada baten edo biten ja agintzera pasatzen da momentuz Odriozola burumakur ikusten dut, bai, ezinean. Bueno, ikusiko dugu, partidu aurrera joan ala, aber zer gertatzen den. Bai ez, aurreko partidu referentzia dugu, hola joan da eta zinan buelta ondo. Hori da, 12-3 joan da Daniel Sánchez atzetik, eta azkenean Oieribar luzeari tanto bat besterik egiten ez dio utzi, eta jarraian 17 joan da. Horrelako oren bat ikusiko dugu ba, berriro ere. Ez dakit ba, ikusko gu. Bueno, Faben berriro, sakera. Luze, berriro. Odriozola, orain bai, orain 8tik osatu dago eskumarekin. Ederra Faben, esen erresa, Ezen erreza, urrunetik botata eta leku guztetatik botateko itxura zitorra da. Bai, alduen guztietan, orain ere hankak lauterdin zituen, kanpotik barrurako pelota, barrurantz norabidea zuen pelotak, eta landa guztiz eskumarekin oso dejada askarra, da txokoan ondo markatutako dejada txo izan da. Bai, berriro ere, eskumarekin, dejada txokoan, da oso... Errez da Faben, ikusteako guztu dagoela fronte barru. Bai, errez, disfrutatzen, eta Odriozola bestalde, nik ikusten dut, pixkat, ezinean moduan, ezinean Faben, eta Fabenek egin dituen jokaldiak, danak ondo, da hori moralarentzat ere oso positiboa. Ondo Faben, beti gorako posturan, Odriozola, eskerrarekin, justo txapa gainean, baina Faberek berriro ere beste aukera bat. Eta honek aukerak ez ditu alperri galtzen. Gaur airea alde dula oso ondo bere lana betetzen. Ikusten da, apatako aurrelari bikainonek bere eskerra ateratzen duenean arrisko handia duela, ondo zabaltzen du pelota, gero eskumarekin ere, dejada askar da, txapa gainean oso ondo markatzen dau, da... Esan dugu. Askoko mutilez da. Bai. Esan dugunez, Dominikan dozuna. bera ere, Gipuzkoako txapelduna da, zehozegatik izango da. Gipuzkoan oso maila honeko pelotarik daude, eta bera da txapelduna. Hemen sake oso ona, behatxien normal autute. Bai, sake luzea, eta Eneko Odriozola ezinean, momentur arte Eneko ezinean. Ikusten da, lanerako prest dagoela, baina ez du pelota eskuan ondo sartzen. Da Fabenek beste munduko gauza egin barik 12-1 markagailuan. Oso ondo Faben berriro ere, oso ondo, sake luzea, bederatzi terdian ipini dau, Odriozolak ahal izan du moduan txapa gainean ipini, baina Fabenek berriro ez du... Bai, asko komplikatu barik, bere lana oso ondo betetzen, eta frontoiko anguloak oso ondo bilatzen. Eta aipatzekoa, Txaber,
sake guztitan uste dut, Odriozola botera joan dela. Bai, Eta kadetetan aldiz, bai, airera. Bai, ikusten da Odriozola joko klasiko, lehengo joko klasikoago egiten ari dela. Sakean da, sake bueltan botez eramaten, baina lehen zuk esan moduen, oier, lehen kadete mailan behintzet, danak aiden. Ikusiko dugu, Fabenek zer aukeratzen duen, edo botez, edo aidez altzatzea. Momentuz ez dugu Faben sake bueltan asko ikusi, baina ikusteko... Bakarra airez izen da, eta Bai. ondo ganera. Bueno, hortxe Faben berriro ere sakera. Ondo, oraingoan sake erresto bikaina, baina berriro ere Fabenek hankak lauan ditula, bera, jaun eta jabe. Saketik eta sake bueltan hasten da diferentzia nabarmenekin, da bera berriro ere pelote guztian jaun eta jabe. Eta oparirekin barik. Oso importante dela buruzkuruko baten manera. Bat ere oparerik egin barik. Bere lanak, lehen izan dugun moduan, oso ondo betetzen. Dagoelako, baina horrelako aldeak izaten dira. Ez. Gatza da mano-mano baten partidu onon bat ikustea bi pelotari forman eta bere jokue egiten, gatza da holango partidu ikustea. Bai, ikusiko dugu zuk esan moduan, lehen Ibarluzeak eta Sánchezek markagailuan alde asko egon arren, berriro sake aprobetxatuz gaidan partidua berriro ekartzeko, baina momentuz behintzet ez du itxura hori. Oso ondo kasu honetan Odriozola, Oier, iruterdian berak ere Fabenek orain arte egin diona, Eginez. Odriozolak berak egin dio eskerrarekin zabalera, oso ondo angula bilatu eta tanto bikaina. Sakea oraingoan aprobetxatzen dauen, indozen bizakeak ondo etorriak Fabeneri bolea sartuteko eta taketo itxela mototxe, boleaz, Bai, eskumara ateratzen badio, azkenian Faben dominatzen pasatzen da, velocidade asko sartzen dio pelotari, da kasu honetan Eneko Odriozolak hankak lauterdin zituela, oso urrunetik dejada botatzen hasi da eta txapapera. Horrekotan ere gertatzen da, markagailuan azkenean atzetizoa zenean presaka aritzen da, eta behar... Bai, da, behar baino, bueno, pues akatz gehiago egitea, ez da. Amabostiru, Faben aurretik. Fabenek pelotari eman iten dio eta Odriozolari pelotara gainera etortzen zaio. Ez dio denborarik ematen hankak ondo ipintzeko lurrean, da berriro ere Faben egurrean. Tanto. Ba ez da, nik uste ja Eneko bera bez ez dakila non ipini, ez da? Hainbeste dejada ikusi guz Fabenak eta kortadak, oingo tantoan kambio atzean indako ezin da, ez da? Bai, zein aurrean zein atzean, momentuz behintzet Faben gehiago da. Bai. Enekok aukeratxoen bat dekon, sake hartzen duen, eta ez dakit pelota aldaketaren bat, zenuen zuk egingo zeu zer partidua aldatzeko pixka bat, partiduaren norabidea pixka bat irauli pelota aldatzearekin, edo zeu zer... Behar bada, ez, kambio txubet naiz eta igual zure puntuen ez behitu,
Fabene molestetako edo. Bai, Faben pixka bat partidotik ateratzeko. Bai, gaur ikusteako pelota kontuk ez dira izango, Ez, hau ere ez duen ezer. Ondo irtenjako Odriozolari eskerreko paretatik da kanpora. Alde asko markagailuan, alde asko eta Eneko Odriozola oso burumakur ikusten da. Partidu harina eta momentuz Fabenen txako erraza. Bai. Egi esan, Fabenek ez du ligila oso erraza izan eta oso partidu ederra jolastu ditu ligilan zier, baina gaurko hontan behintzet nahiko errez darama bideratuta partidua. Oso ondo Faben. Eskerrarekin, hormabikoa, txokotik eta bisi-bisi hor Eneko Odriozolaren kulpa ez da izen Fabenen merito baizik. Bai, jokaldi itxela izan ez da, eta zuloak errez topatzen ditu, Bai, ondo ikusten dauze zuloa kantxan, da oinbe preso lehen ikusi dauenean Odriozola preso bere alboan, laster Zabalerako bidean ipini dau pelota. Ondo Faben. Oso luze, berriro atera. Lehen esan dago, ezta, sakea luze egiten baduen eta Eneko atxean egiten bada horren arriskoa. Faben aurrera joan eta segiren tanto amaitu. Bai, eta horretan Faben trebea da. Orain arte ikusi dugu ez banaka bakarri bikoteka ere bere aukeratxoa duenean aurrera pausoak ematea gustatzen zaiola, da gaur ere Eneko Odriozolak atzetik hankak bederatzi terdian ditula, aurrera joteko denbora behar, eta orduan Fabenek oso ondo bukatzen dago aurrean tantoa. Bueno, gogoratu lehen, Daniel Sánchezek irabazi duela, kadete mailan, Oier Ibarluzeari oso partidu ikusgarri baten ondoren, Daniel Sánchez 12-3 markagailuan joan eta gero, berak irabazi du 18 eta 13. Oso partidu gogor batean. Merezitako txapelo erago Oso posik Daniel lehen berarekin elkarrizketa egin dugunean oso posik ikusi dugu. Ez zuen partidu hori irabaztea espero, baina merezita irabazi dago. Bueno, eta hementxe, zer gertatzen den, orain Oier, Enekok baduen aukeratxoren bat. Ondo. Eta gu Eneko apurbe... Bai, a ber. Ondo Faben sotamanos, biterditik buruz gain. Lehen izan dugu ez da Oier, Faben oso eginde dagoela, indar handiko mutila dela, da naiz eta hanka geldian pelota jo, oso indar handiko mutila da, eta azkenean buruz gain pasatzeko arrisko asko dauko. Eneko Odriozolak Errez atxapetu edo pelota Faben, bai. Hori da. Ez daki Eneko ez aurrera egin, ez daki non ipini kantxan. 21-3. Bueno, orain arte ere, profesionaletan ere horrelakoak ikusitakoa gara, orduan ez da arraroa juvenil mailan ere izatea hainbeste aldeko markagailua, ez da? Ezin esan Odriozola txarto ari denik, baina bueno, ez da. Hori da, momentu honetan gaur behintzat Faben gehiago da, eta markagailuak holan adierazten dago. Berriro Fabenek eman, Odriozolak eraman, ahal izan duen moduan, Fabenek ez du ikusi Odriozola, atzean geratuta egon da, baina Fabeni berriro ere esker bikain horrekin, eskerrarekin bi paretak egin, eta berriro ere tanto. Pena Eneko Odriozolagatik ezin izan dugu, Eneko askoz gehiago da, gaur ikusi duguna baino askoz gehiago da, baina bueno, gaztea da, eta
horrela jarraitzen badu berriro ere izango du bere maila erakusteko aukera. Ez dira errezak holango finala jokatuta, eta azkenean nabarituko da, tentsinoa eta holango kontua, ez da? Bueno, eta honekin aurtengo Kafes Bakeko txapelketa bukatutzat eman barko dugu. Aurtengo txapelketa gogoratu 35. Kafes Bake txapelketa izan dela, eta bueno, ia datorren urtean berriro ere hemen ikusten garen. Eskerrik asko. Bueno, bere estanteue kontuen hartut ez da inerreza ize. Marka joek erakusten da bena. Bai. Ondo, bai oso ondo jolastu duzu, Dana ez duzu fallorik egin, oso txuku, politos, oso ondo. Bueno, sorionak. Eskerrik asko. Sorionak. Gipuzkoan behira bazite dugu zuzuman eman, ez da? Final berbera. Izan zineten abiok, Da, zelak eratu zineten? Eta bi, 6. Ondo, oso ondo. De todas formas, ligian be, hostias, sortatu batuz partidu gogorra jolaztia. Berez nik uste apesetxeana gogorrena izan. Bai, nik uste baietz, ez da? Hori partidu gogorrena, ez da? Asko landu zeban niko etantu eta... Bueno, hemen gazte mailako irabazlea, Faben Ituarte, esan dugu lehen, banaka asko ibiletako mutikoa dela, da gaur ere alan erakutsi dau, oso ondo jolastuta eta sorionak Faben. Eskerrik asko. Bueno, zuk esan da moduan, hau final berbera izan zenuten Gipuzkoan. Gipuzkoan ere Gipuzkoako txapelketa irabazi zenuen, gaur ere irabazteko aukera izan duzu. Eta, bueno, ez dakizuk zelan ikusten duzun, baina oso ondo jolastuta gero esaten duzu ez dela partidu erreza izan, ez da? Berez peloteo asko egon da, Odriosolak tanto asko lantzen dau eta kostau izen da. Naiz da 22 izen tanto gogorra asko ikusi doguz, baina azkenin nire alde jauzi diez, baina Odriozola iesiako meritu ikendu bide. Ez, Odriozola bera ere, bueno, igual gaur ez da bere eguna izan, baina nik uste dut, zuk zeuk oso ondo jolastu duzula, sake ondo, luze atera, eskerra bilatu, eta gero eskerrarekin zabaleko marra bilatzen oso ondo aritu zarela. Bai, gaur eskerrakin hartzen eban guztizek arriz gaudo da, ze berez eskerreko atzamar txikine nahiko ikututa daukot, entrenamentu emindu neban, eta horregatik hartzen eban bakotxa zabalera botaten eban, ze emoteko ez neukan atzamarra ondo. Sorionak Faben, eta disfrutau, txapelaz. Bai, eskerrik asko. Sorionak, eskerrik asko. postenaz. Voy a enfocar y tal. Joder, espera, que me voy a reír. Que esto está en automático el foco. Lo tienes. Oye, la
Gracias.